Ariketa honetan, esaten digute, triangelu zuzen batean, angelu zorrotz baten neurria da, 37 gradu, eta aurrez aurre dagoen katetoa, hau da, bere aurreko katetoa, 87 metrokoa dela. Eta kalkulatu behar ditugu beste katetoa eta hipotenusa. Bigarren angelu zorrotza ez da eskatzen. Eskatuko bazuten, ingo genuke, 80 ken 37, oda 53, eta listo ingo zen. Aurreko ariketan egin dugu moduan, formula guztietatik hartuko dugu, segun ez ezagun nahi dugun kalkulatu, ez ezagun hori eta emundako datuak osatzen duten, hirudik osatzen duten formula. Adibidez. Katetoa, hipotenusa eta hauze angelua, daukagu sinoren formula. Sino 37 da bere aurrean dagoen katetoa, 87 zati h. Eta metik bakantzen dugu h. H jongo da, ona bidertzen eta sinu zatitzen pasatuko da. Beraz, zati, sinu 87 gradu. Eta honek emoten dau, 87 ez 37 parkatu. Eta emoten dau, 144,56 borobilduta. 46, 2, 6, urrengo zifra 5 baino txikiagoa denez, mantentzen da bigarren zifra martarra dagoen modua. Eta beste katetoa kalkulatzeko erabiliko ditugu kateto biak eta berriro angelu hau. Hiru horiekin daukagu tangenteren formula. Tangente 37 gradu dela 87 zati k. Eta metik k izango da 87 zati tangente 37 gradu. Eta honek emoten dau 115,45. Ez da komenigarria erabiltzea h beste kateto kalkulatzeko kosinoren bitartez, zerraitik? Erabiliko genukelako datu bat zehatza ez dana. Ez dugulako, hau da, errore txiki bat dauko, zen moztu dugu, borobildu dugulako. Beraz, posible izan ezkero, beti erabiltzen dira, emondako datuak edo daturen bat kalkulatzerakoan zehatza bada, orduan hori ere ala izango genuke erabili.